Aizu, zer da hau? Oh, hainbeste globo. Hemen, egon nahi dut. Hemen egon nahi dut. Mutilak gelditu. Hau dela uste dut. Hiru bi bat, hasi. Hiru bi bat, hasi. Zer da hau? Gizonak, begiratu zer aurkitu dudan. Dubai Safari Parkera gonbidapena. Umeak, non zaudete? Aizu, gauza asko daude. Umeak zerbait ahaztu duzue. Ezin duzue ni gabe joan. Barkatu, aita. Ongi etorri Dubai Safari Parkera. Egun zoragarria izango dugu Jason. Bai, batez ere zebrak. Haiekin emozionatuta zaude? Bai. Aizu, Jason, begiratu nor dagoen hemen zergatik ez diegu agur esaten. Ondo, agur esango diet. Goazen. Goza dezagun. Goazen atzeko sekretuak elkarrekin deskubritzera. Oh, kaixo lagunak. Jason, ezin duzu hori egin. Ez da polita. Barkatu lagunak, txantxa bat besterik ez zen. Lasai, ez da ezer gertatzen. Gaur Dubai Safari Parka gurekin aztertu nahi duzu. Noski, goazen. Ongi. Goazen, Alex. Kaixo. Ideia hobea daukat. U-S-S-S. Bai. Oh. Oh, ziur nago goxoa hau nahi dutela. Maria, ezin duzu zure janaria ekarri eta animaliei eman. Animalien zaintzaileek dieta zehatz bat ematen diete eta ezin dira ohiko janariarekin elikatu. Uste dut arrazoi duzula. Nik bakarrik jango dut. Ez, Maria, ez duzu egingo. Gozoak ez dira onak hortzentzat. Txundituta nago, zer dator urrengoa? Slimearekin jolaseko garaia. Steffi, eskua hemen garbitu behar duzu. Begiratu. Begira, laba da. Laba, begiratu hori. Itxaron, ez ibili zubiaren gainetik korrika. Barkatu. Lemurra, Uste dut guk elikatu nahi dutela. oso polita da. Begiratu nola dantzatu behar duzu. I like to move it. I like to move it. Alex, Steffi, ez molestatu animaliak ados? Barkatu, aida. Okay. Orain bat ikusten dut. Aizu, begiratu bera. Eman diezaiogun janaria kamaleoiari. Honegin. Bere mila luzea da. Goazen nire kanalera bideo divertigarria grabatzera zuge batekin. Bai, egin dut. Ez grabatu bideorik zugeekin, Iban. Arriskutsua da. Oh, barkatu aita ez nekien. Begira, errinozeroak. Ez beldurtu, Maria. Animaliei janaria ematea oso polita da. Steffi, gelditu. Ezin duzu hori erabili hau. Eskuila egokia. Ongi. Saiatu
sartu diezaiogun janaria ematen. Oso ondo, umea, elefanteari asko gustatzen zaio. Jason, elefanteari dutxa eman nahi diozu. Bai, gustura egingo nuke. Saiatu gaitezen. Ikaragarria, hau divertigarria da. Aizu lagunak, azkartu behar du. Hurrengo geldialdia safari bidaia autobusarekin da. Goaze, Sara, Jason, Iban, Maria, Stefi, Dasha. Ah, Alex. Non dago, Alex? Alex? Ez igo hesiaren gainera oso arriskutsua da. Barkatu, aitata. Ondo. Itxaron, begiratu. Zer, Autobusean jirafa bat dago. Ezinezkoa, baina... Leihotik hurbil eseri nahi dut. Ez, nire tokia da. Ez, eseri nahi dut. Nahi dut. Bai, eseri nahi dut. Eseri nahi dut. Dasha, Stefi, Alex, gelditu utzi hori. Bat, bidaiari eserleku bakoitzeko, hemen. Alex, hemen. Askoz hobe. Bai. Wow. Kaixo, Jirafa bat dago han bertan, oso altua da. ez dakit animalia honen izena. badakit zer animalia den. Gazela. Wow, oso ederra. Argazki bat atera behar dut. Oso distiratsua da. Maria, gelditu ez atera argazkirik flasharekin. Barkatu. Kaixo. Stefi, ez jo kristala. Ups. Agur egin besterik ez duzu behar. Kaixo. Oso gozenago. Oso asko jan nahi dut. Goze! Izan ere, baditut mokadu batzuk. Gogoan izan, gozoki asko jatea ez da osasungarria. Umeak? Ez da hainbeste gozoki jan behar. Ez zaborra bota autobusean garbitu ezazue. Barkatu ados, garbituko dugu. Ea, lagunak! Lan bikaina, lagunak, goazen. Lagunak, benetan gozatu nuen Dubai Safari Park bizitatzen. Nik ere bai. Bai, divertigarria izan zen lagunak. Leku hau bizitatu behar duzue egia esan nahi da. Agian, nire urtebetetzea Dubai Safari Parkean ospatu beharko nuke eta basoan afaldu edo oihaneko eskulanak ere probatu. Zalantzarik gabe pentsatuko dugu, baina arauak betetzeko hitza ematen baduzu. Hitz ematen dut, aita. Erosi zure sarrerak orain Dubai Safari Parkaren webgune ofizialean. Eta ez ahaztu Dubai Safari Park sare sozialetan jarraitzea. Ze goxoa. Stefi, Lukek gaizki sentitzen du. Orain ohera noa, ez ireki atea inori, bale? Bale, aita. Ireki atea. Ei umea, ireki atea. Kaixo, polizia, ez ezagun bat atean jotzen ari da. Ez ireki atea, etortzen ari naiz. Ez da beharrezkoa, alde egin du.
Steffi, itzuli gara, begira. Iban, kaixo Iban. Orain gimnaziora noa, ez ireki atea inori, bale? Bale, aita. Agur. Agur. Ireki atea. Irekia. Kaixo, polizia, ez ezagun bat atean jotzen ari da. Ez ireki atea, etortzen ari naiz. Oh, alde egin du, ez da beharrezkoa, ez da beharrezkoa. Oh, super entrenamendu bat izan dut. Oh, ondo. Zer gertatu da hemen? Oh, ezer ez, zoaz. Hey, Maria. Lan pixka bat egingo dut, ez ireki atea inori, bale? Bale, aita. Ireki atea. Ez ezagun bat atean jotzen ari da. Ez ireki atea, etortzen ari naiz. Polizia, polizia. Ia. Aha. Ederto. Oh, zein polita itzuli zaren. Bai, baina zer gertatu da? Steffi, ezin zara hemen eseri, gidariaren da. Ados, aita. Zure segurtasun ualak lotu behar dituzu. Zer da hori? Tada. Zer gertatzen ari da hemen? Steffi, ezin zara autoko igerilekuan igeri egin, atera hortik azkar. Ados.
Goze naiz. Aha! Yeah! Steffi, ezin duzu zaborra leihotik bota. Steffi, zailkatu behar duzu. Ados, aita. Plastikoa. Organikoa, askoz hobeto. Goazen. Yeah! Aha! Whoa! Hei, hori nire krispetak dira. Bide batez zaboriana da, ezin duzu zaboriana jan, eman iezadazu. Steffi, leihoak irekitzea ez dago baimenduta, oso arriskutsua da. Azkenik, supermerkatura iritsi gara. Yay! Zer erosi behar dugu. Txokolateak gustatzen zaizki. Steffi, zer uste duzu, zein? Steffi! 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 Non dago Steffi? Hor zaude. Ups! Barkatu, nire alaba zinela pentsatu du. Barkatu. Ups! Non dago bera? Hor zaude. Hor zaude, harrapatu zaitu. Ezin duzu gurasoengandik ihes egin, arriskutsua da. Ongi da, aita. Eskerrik asko, aita, segurtasun arauak irakasteagatik. Ez dago zergatik, Steffi. Begira, gure etxea. Hemen jolastu dezaket. Noski, baina ari naiz zu zaintzen. Wow!
gertatu da? Aita. Aita, zergatik ez nauzu begiratzen. Barkatu, nekatuta nago. Goazen helikopteroz egan egitera.